Migrazio politiken zuzendaritza nagusia, 2019an sortua, Nafarroako Gobernuko Migrazio Politiken eta Justizia Departamentuaren egituran sartzen da. Iruñako Orreaga etorbideko 4an du egoitza, Entzierroaren monumentuaren ondoan. Arreta aurrez aurre egin daiteke, 848 240107 telefonoren bidez, edo posta elektronikoz, dgpoliticasmigratorias@navarra.es helbidean. Migrazio politiken zuzendaritza nagusiak bi helburu nagusi ditu. Lehenengoa, Nafarroan bizi diren atzerritarren eskubideak bermatzea, migrazioaren jatorria eta arrazoia edozein dela ere, arreta berezia jarriz harreran eta akonpainamenduan. Bigarrena, kulturen arteko bizikidetza bermatzea, arrazismoaren eta xenofobiaren aurkako borrokatuz. Zuzendaritza nagusiaren burua Patricia Ruiz de Irizar da. Zuzendaritza nagusiak honako egitura du. Migratzaileei harrera eta akonpainamendua egiteko zerbitzu bat, Karibu zerbitzua. Kulturarteko bizikidetza eta arrazismoaren eta xenofobiaren aurkako borrokarako zerbitzu bat, AIU zerbitzua, eta Europarako proiektuen eta lankidetzaren bulego bat. Migratzaileei harrera eta akonpainamendua egiteko Karibu zerbitzuaren zuzendaria Virginia Eraso da. Zerbitzuak bi atal ditu. Harrera atala, atalburuak eta gizarte langile batek osatzen dute. Eta akonpainamendu atala, atalburuak eta gizarte hezitzaile batek osatzen dute. Gainera, zerbitzuak administrari bat du. Karibuk hainbat plan eta zerbitzu kudeatzen ditu, bai eta ekintza anitz garatu ere. Ikuts dezagun. Pertsona migratzaileentzako harrera plana 2021-2026 aldirako bultzatzen ari du Karibuk. Horren helburua, gure komunitatera iristen direnean, pertsona migratzaileek dituzten beharrei erantzun integrala ematea da. Horregatik planak gaur egun dauden harrera programa, proiektu eta baliabideen multzoari ikuspegi bateratua emateko asmoa du. Gainera, foru administrazioak hurrengo 5 urtetan arlo horretan hartu behar dituen neurriak adieraziko ditu. Planak bi protokolo jasoko ditu. Migratzaileei harrera integrala egiteko protokoloa eta hobetzeko prozesuan dagoen Nafarroan errefuxiatuak hartzeko protokolo integrala. Kideak Nafarroan familia laguntzarik ez duten 18 eta 23 urte bitarteko atzerritar gazteei zuzenduriko programa esperimentala da. Helburua gazteok bizitza autonomorako prestatzea da. Laguntza soziohezitzailea, laguntza psikologikoa, akonpainamendu soziala eta kasu batzuetan ostatuaren bitartez. Gazte hauek vulnerabilitate sozial, instituzional eta legalean daude. Hori dela eta, kideak programaren xedea pairatzen duten gizarte bazterketaren arrisku larria murriztea da. Gaur egun, Barne Ministerioaren mende dagoen asilo eta babesleku programa koordinatzeko ardura izango du aurki Karibuk. Izan ere, 2020ko udaberrian Espainiako Gobernuak programa honen deszentralizazioaren berri eman zuen. Testuinguru honetan, hainbat gizarte erakundeekin batera, errefuxiatuak hartzeko protokolo integrala hobetzeko hausnarketan dabil Karibu. Helburua, protokolo hori pertsona hauen behar eta errealitate aldakorrera egokitzea delarik. Honetaz gainera, babes komunitarioko programa prestatzen ari da Karibu, errefuxiatuei harrera komunitarioa egiteko eredu gisa. Eredu honetan, komunitatea bera da iritsi berria diren pertsonei diru laguntza, laguntza soziala, materiala eta psikologikoa ematen diena, akonpainamentuaren bitartez. Karibuk Nafarroako Gobernuaren bi zerbitzu koordinatzen ditu, biak gizarte zerbitzuen zorroan sartuak. Hauek atzerritartasuna arloko aholkularitza zerbitzua eta kulturarteko bitartekaritza komunitarioaren zerbitzuak dira. Atzerritartasunaren arloko aholkularitza zerbitzuaren helburu nagusia da informazioa, aholkua, orientazio eta laguntza ematea pertsona atzerritarren lege eta administrazio prozesuetan. Beste jarduera askoren artean, administrazio erregularizazioari buruzko informazioa eskaintzen du eta hainbat tramite egiteko laguntza ematen du. Hala nola, nazionalitate eskaera, erresidentzia eta lan baimenak, familia elkartzea, Europar Batasuneko familia txartela, errotzea, Nazioarteko babesa eta abar. Zerbitzuak Nafarroan zehar banaturiko 9 arreta puntu ditu. Telefonoz zein presentzialki egin daiteke zerbitzuaren eskaera. Zerbitzua ez da migratzaileentzat bakarrik. Administrazio publikoetako langileek, gizarte, sindikatu edo enpresa entitateek eta herritar guztiei ere eska dezakete. Kulturarteko bitartekaritza eta esku hartze komunitarioko zerbitzuak kultura aniztasunari modu egokian heltzea du helburu esku hartze komunitarioaren eredua jarraituz. Gainera, gertatu daitezke gizarte gatazka egoerak prebenitu eta lehenarazi nahi ditu. Zerbitzuko bitartekariak jatorri desberdinetakoak dira, eta horiek kulturen arteko bitartekaritzaren behar espezifikoei erantzuna ematen diete migrazioaren alorrean, beti ere interpretazio eta itzulpenekin lagunduz. Bitartekaritza zerbitzua Nafarroa osorako eskaintzen da eta sarbidea eskatzen ahal da gizarte baliabide publikoen zein pribatuen bidez. Urtero, irabazi asmorik gabeko gizarte ekimeneko entitateentzako diru-laguntzen deialdia egiten du Karibuk. Pertsona migratu eta errefuxiatuei harrera eta konpainiamendua emateko egiten diren proiektutara zuzenduak. Diru laguntzen helburua migratzaileak gizarteratzea da, ahulenak bereziki kontutan hartuz. Horretarako, bi esku hartze mota subentzionatzen dira. Alde batetik, harrera eta konpainiamendu proiektuak eta bestetik, nazioarteko babesa eskatzen dutenei harrera egin eta integratzeko programa indartzea. Karibuk gizartetik baztertzeko arriskuan edo muturreko zaurgarritasunean dauden migratzaileei babesa eta konpainiamendu integrala emateko hainbat baliabide publiko kudeatzen eta ikuskatzen ditu. Baliabide horiek bi harrera etxe dira, bata Iruñan, gizon gazteei zuzendua, eta bestea Tuteran, bakarrik edo ardurapean adingabeak dituzten emakumeentzat. Gainera, duela gutxi baliabide berri bat jarri da abian, Akonpaina programa, Iruñeko udalarekin batera. Programa honen helburua gizarte larrialdiko etxebizitzetan dauden emakumeei akonpainiamendua egitea da. Emakume hauek bakarrik daude eta bere ardurapean beste pertsona batzuk dituzte. Pertsona guzti horiei autonomian eta ahalduntzean oinarritutako ikuspegitik laguntzen zaie. Karibuk integraziorako ahaleginaren txostena kudeatzen ditu. Dokumentu hau pertsona atzerritarrek aurkeztu behar dute zenbait kasutan aldi baterako bizileku edo bizileku eta lan baimena berritzeko eskaera egiten dutenean. Txostenak atzerritarra gure gizartean integratzeko egin duen ahaleginaren berri ematen du. Horretarako, familia osaerari, lan ibilbideari, gaztelania edo beste hizkuntza ofizialen ikaskuntzari, lan arloko prestakuntzari, lana bilatzeari edo komunitate bizitzan parte hartzeari buruzko dokumentazioa biltzen da. Atzerritasunari buruzko legea jasotzen duenez, esfortzuaren txostena autonomia erkidegoek ematen dute. Nafarroan, migrazio politiken zuzendaritza nagusiko teknikariek egiten dute. Horretarako, hitzordua eskatu behar da telefonoz edo posta elektronikoz. Kulturarteko bizikidetzarako eta arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako AIU zerbitzuaren zuzendaria Idoia Saralegi da. Taldea, gizarte hezitzaile batek, gizarte langile batek eta administrari batek osatzen dute. AIUk hainbat plan eta zerbitzu kudeatzen ditu, bai eta ekintza anitz garatu ere. Ikus ditzagun. Nafarroako kulturarteko bizikidetzarako estrategia 2021-2026 aldirako funtsezko gaia da. AIUk estrategia honen elaborazioa kudeatzen du. Helburua gizarte kohesionatu bat lortzea delarik, kultura aniztasun gero eta handiagoa errespetatuz eta herritar guztien eskubideen eta betebeharren berdintasuna bermatuz. Gizarte eskubideen babesa lehenestuko duen gizarte baten aldeko apustua da. Migratzaileen integrazio politikoa ere kulturen arteko bizikidetza sustatzeko beharrezkoa dela aintzat hartuko duena. Nafarroako Gobernuak konpromiso sendoa du arrazakeriaren aurkako borrokarekin. Horregatik, arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako plana diseinatzeko lanetan dabil AIU zerbitzua. Plana 2021en jarriko da martxan, Eta intolerantzia modu hauek ezabatzea izango du helburu, giza eskubideak pertsona guztientzat direla ziurtatzeko. Gizarte kohesioa lortzeko zuzendaritza nagusiak martxan jarri dituen beste ekimenetako bat pertsona migratzaileen foroa dugu. Foroa pertsona migratzaileek migrazioaren arloko politika publikotan parte hartu eta erabakiak hartzeko bidea da. Baina foroaren helburu nagusia da hausnarketarako, elkar ezagutzeko eta eztabaidatzeko guneak sortzea, harreraren, akonpainamenduaren, inklusioaren, bizikidetzaren eta arrazismoaren aurkako borrokaren arloetan. Kulturarteko bizikidetza eta gizarte aniztasuna sustatzeko, baita pertsona migratzaileak balorean jartzeko ere, Migrazio Politiken eta Justizia Departamentuak Navarra de Colores, Nafarroa koloretan marka sortu du. Printzipio horiek partekatzen dituzten gobernuaren ekintza guztietarako aterki sinbolikoa da. Markak logotipo identifikagarri bat du eta sentsibilizazio kanpaina eta ekintza guztietan agerikoa da. AIU da marka honen kudeatzen duen arduraduna, eta udaletxe eta beste departamentuekin koordinatzen da baterako ekintzak aurrera eramateko. Urtero, diru-laguntzen bi deialdi kudeatzen ditu AIUk. Lehenengoa, toki entitateei eta irabazi asmorik gabeko gizarte ekimeneko entitateei zuzendutakoak, kulturarteko bizikidetza sustatzeko eta arrazakeriaren eta xenofobiaren aurka borrokatzeko proiektuetarako, eta bigarrena, etorkin elkarteei zuzendutakoak, kulturarteko bizikidetza sustatzeko eta parte hartzea hobetzeko jarduerak egiteko. AIUk kudeatzen duen administrazio publikoetako langileei zuzenduriko zurrumurruen aurkako estrategiaren prestakuntza programak honako helburuak ditu. Administrazio publikoetako langileak zurrumurruen aurkako agenteak bilakatzea eta zenbait kolektibok pairatzen dituzten diskurtso kriminalizatzaileei aurre egiteko baliabideak ematea. Prestakuntza honen bidez, zuzeneko arretako lanak egiten dituzten profesionalek kulturen arteko bizikidetza errazteko tresnak eskuratzea bilatzen da, bai eta tratu inklusiboa bermatzea ere. Salaketa, arreta eta sentsibilizazio bulegoa koordinatzen du AIUk. Zerbitzu honen bidez, jatorria, kultura edo talde etnikoa dela eta gertatzen diren diskriminazioak desagerrarazi nahi dira. Horretarako egoera horien salaketak jasotzen dira eta horiei arreta, bitartekaritza edo administrazio instantzietara bideratzeko protokoloak aplikatzen zaizkie. Aholkularitza juridikoa eta lanekoa ere eskaintzen ditu, eta herritar sentsibilizatzeko lan egiten du. Arreta emateko bi bulego daude, bata Iruñan eta bestea Tuteran. Posta elektronikoz zein telefonoz kontaktatu daiteke. Mugikorrera eguneko 24 orduetan deitu daiteke. Abenduaren 18an pertsona migratzaileen nazioarteko eguna ospatzen da, eta martxoaren 21an arrazismoaren aurkako eguna. Data hauetan, zuzendaritza nagusiak ekitaldi ezberdinak antolatzen ditu pertsona migratzaileek dituzten zailtasunak agerian uzteko eta herritarrak arrazismoaren eta xenofobiaren aurkako borrokan inplikatzeko. Hitz dezagun orain Europako proiektuen eta lankidetzaren bulegoari buruz. Leire Rodríguez du buru eta zuzendari nagusiarekin koordinatzen da zuzenean. Europar Batasuneko hainbat herrialde, eskualde eta hirik osatutako plataforma eta sareetan parte hartzeko aukera ematen dio bulegoak Nafarroari. Sare horiek lankidetzan jarduten dute migratzaileak eta errefuxiatuak hartzeko, aniztasuna eta gizarte inklusiboak sustatzeko eta kulturarteko ikuspegiak politika publikoen diseinuan eta ezarpenean eragina izan dezan. Gainera, Europako proiektuen eta lankidetzaren bulegoak etengabe bilatzen ditu proiektu aukerak Europar Batasuneko programetan, bai eta finantziaketa ere hainbat erakunde komunitariok aldizka argitaratzen dituzten funts eta diru laguntzen bidez. Amaitzeko, Migrazio politiken zuzendaritza nagusiko gainerako taldekideak aurkezten ditugu. Zuzendaritza nagusia osatzen duten unitateei laguntza ematen dieten administraria eta teknikari ekonomikoa dira.